80 pertsonaren bueltan bildu gara salatzeko Severio. Eta gu bezalako halako herri txikietan, Sagardui Salburuak salatu iragarri zuen bezala, Osakietan, Osasungintzan eredu aldaketa dator, eta herri txikietan gertatuko dana, hemen gurean behintzat Severiori dagokionez, jakin badakigu uztailan. Eta abuztuan zehar medikurik ez dela egongo. Eta kontu da, murrizketa bat, beste baten ostetik datorrela, osasun publikoa eta kalitatearen alde egin beharrean, Eusko Jaurlaritzeak privatizazioaren bidea hartu duela, tamalez. Garagarril eta Bustuko mediku faltari aurre egiteko, udalak herritarrei Ugaoko kontsultategira joateko taxi zerbitzua doan eskainiko dau astebarruan, goiz guztietan. Pentsatzen dugu hori partxe bat baino ez dela. Benetan arazoa Osakidetzaren jardunean dagoela, eta partxe bat besterik ez da. Azkenean alkatea pentsatuko dau bere burua nolabait zuritu behar dagoela eta herritarren aurrean itxura ona eman nahi duela, baina guk argi daukagu horrek ez dagoela biderik eta partxe baino ez dela, guztion diruagaz ordainduko dana gainera.